Aitzi Berzuzera Omago taldeko abeslaria, irabazi zenuteniaz, BBK Soinu Berriak saria. Bai, urte bete hasi gintzen taldeagaz, da maiatzan egin du lehenengo kontzertue, izan zela lehiaketan bertan, da gero finalera joan gintzen eta ekainean finala eta irabazi. Lehenengo kontzertua izan zen, sariketan bertan? Bai. Wow. Bai. Geroztik beste kontzerturik eman dezute, ze orain BBK Liven abestu behar dezute? Bai, Dimen egon gintzen, Barakaldon, gero kontzertotxuek euki dugu ametik. Piskat berotzeko, ezta? Bai. Hala ere iaz, EP bat ere grabatu zenuten, eta orain zertan ari zerate? Diska grabatzen, bedatzi kanta izango dira, eta martxorako gongo da. Hau gizu maitasunari buruzko abestien zaindaria dela, Bai. baina zuk ez da zu maitasunari buruz idazten. Ez. Hala ere zuk, lehen izketan egon maitasunez bai idazten duzu. Hori bai. Eta gaur entzungo dugun abestia zein da? Jantzita eta Josita. Indarraz jantzita, aldadoz Josita, zelaiak guztita, zerua itxita, zer nabilen esaten dit soinua